Anpok gaur egon 3 negozio unitate dauzkeaz. Bata fundizioa eta komponente semi-elaboratun fabrikazioan oinarritutakoa, bigarrena balbulagintza industrialen oinarrituta, eta hirugarren bat zerbitzu tekniko asoziatu bat balbulagintzako unidadei. Bere hastapeneta junda, hori gaur egun da, bere hastapeneta junda, Anpo sortzen da 1984 urten, eta pixka sortzen da momentuko egoera sozioekonomiko politiko bati erantzun bat ematen, ez? 29 bat pertsona gazte biltzen die eta nolabait sortzen dute hasieratik kooperatiba fundizioan oinarrituta. Orduan Anpon sorrera fundizioan oinarritzen da. Handik urte batzuta, 71. urtean edo erabakitzen dute bazeola beste kooperatiba bat, egoera ez oso honen, mekanizatuko tailer bat zan, integrazio maila on bat izan zezakena fundizioko negozio horrekin, eta erabakitzen dute bik bat eitea. Dala gaur egun balbulagintzako unidadea izango den hori, ez? Bere hasiera hori izan mekanizatuko tailer bat. Eta espezializatzen gara beti proiektutan oinarritutako produktuk fabrikatzen edo ekoizten. Pixkanaka sartzen gara baita ere sektore energetikoan barruan, ez zotatik bakarrik sektoreko zatitxo baten bakarrik, eta sektore energetiko gorakada eta berakada eskupitzen ditulako, baita sartzen gara findegitan, petrokimikan, eta pixkanaka bazkeneko urtetan sartu geha gehiago itxas plataformatako balbulatan, edo itxasazpitan dijozen balbulatan, beti pixkat produktu batek jasan deizken egoera arrotzoiek bilatzen, nolabait teknologia ezberdintasun bat bilatu nahi. Gaur egun, Idiazabalen 250 bat pertsonak lan egiten dugu, banaketa gutxi gora bera erdie eta erdie izango litzeke, erdie fundizioa eta mekanizatuko unidaden, eta beste erdie balbulagintza eta zerbitzu teknikon banatuta. Anpo bizi dela egoera privilegiatu baten, hemen Goierri barrun euskeraz bizitzen geha, gure hizkuntza da, eta lanen baita euskera erabiltzen da. Egie da, azkenen gizarte euskaldun bat daukazu momentun, industriara pasatzen gehanen, gure egunerokotasun hori ere parte baten gizartean islada da, eta euskera da gehien erabiltzen dena, ez? Eukiko ditugu 20 bat pertsona edo gutxi gora bera ez dakiela euskeraz edo guztiz hitz egiten, edo akaso igual ulertzen dutela oinatela animatzen, baina ez gehiago, gainontzeko denak euskeraz bizigea gure egunerokotasunen baita ere industriene bai. Gaur egon, nik uste dut gure merkatuko presentzia nahiko zabala dela. Gure merkatu fuertenak, batez ere Estatu Batuk, Asia-Pazifiko zatie, pixkate Europako iparraldea, Kanadako zatie, pixkate oidie gure zonak. Egie da, guk beti esaten dugu bi bezero mota bezala ditugula. Bezero bat da, ez? Baina proiektuen normalen ingenieritza bat egiten du, orduan ingenieritza horrek proiektu itxi bat lortzen du lizitazio baten, eta proiektu hori egin arte eta konstruitu arte berekin lana egiten dugu. Baina gero, produktu hori ez dijo ingenieritza horta, produktu hori dijo planta batean, eta planta horren ustiapena bezero finalak egiten du, edo erabiltzen du. Gure bezero final mota zeintzu die, sektore energetikoko enpresa handia hauek, ExxonMobil, Chevron, BP, Total, General Electric, jende guztia, eta berriz ingenieritza normalen badie bitartekari batzuk, pixkat proiektue gauzatzen den arte. Orduan, bik behar ezberdinek eukidizke horregatik baita gure zerbitzu teknikoko unidade horren beharra, pixkat enfokatzeko gehixo bezero final eta ere bai, zatik beste behar batzu dauzkia. Bezerokiko harreman gehienak
dena inglesez da. Bueno, badaude pertsona batzuk, frantsesa edo alemana erabiltzen dutenak, baina guk orokorren denakin inglesez kudeatzen dugu. Bai proiektue, bai askotan dokumentazio guztik, bilerak, denetik egiten dugu gehiena dena inglesez egiten da. Igual da izan bezero japoniarra, edo txinoa, edo denak inglesez bai. Ni bintzat ekimena ikusten dizkioten aspektu positibok, igual orain arte, igual nik igual bizitzeko aukera auki ez dutena, ez? Alde batetik ikusten dutena da, alderdi publiko eta pribatuen arteko erlazio hori sendotzeko bide bat, harreman horiek uztartzeko eta azkenen harremanetatik sortzen die baita askotan proiektu interesgarrik, eta beste alde batetik baita industrialki, nolabait mahai inguru batzuk daude eta mahai inguru horietan enpresa ezberdinek gaude, eta gu gure egunerokotasunen azkenen gure fokoa beti gure bezeroa, gure hornitzaia, pixka beti hor daukeu, eta Indeus ekimenak ematen digu baita momentu bat eta plaza bat, nolabait beste organizazio batzukin hitzein, eta euskararen ingurune baita hausnartu nola lan egiten duen ikasi baita, bakoitzak dauzken ekimenetatik, eta pixkat ze gauza ondotatzaizkien, ze gauza izan dizken hobetzeko, eta batez ere, lanketa bezala dauzkeun puntu horietan, nik usten dut ez balitz, o ez bada, olako ekimen batekin eta industria masa bat, edo industria zati bat, eta sektore publikoa lotu gabe norbeak beha bakarrik ezingo luke behar bada indar horiin, edo behintzat zaila izango zen bertan jarrita dauzkeun hainbat helburu lortzea. Ekimen honen bitartez behar bada hainbat helburu posible ikusten dituzatik indarra indikezu baita elkarrekin, eta hori oso positibo bezala ikusten dut. Nik usten dut ekosistema bat gehala denok, nik usten dut alde batetik landu beharra daukeula gizartea, eta hori hezkuntzatik hasten da, txikitatik jasotzen duen, bai etxen jasotzen duen hezkuntzatik, eta baita ere ikastetxetan jasotzen duen hezkuntzatik, horrek ja lehenengo hazik jartzen hasten geha, eta hor daude urte batzuk ereiteko. Industriara salto egiten duen industria azkenen gizarten ispilua da. Industriak zein deike, nik usten dut bera bakarrik hainbat akzio edo hainbat erronka aurrea eman daizke, nolabait politika batzuk eukita, euskeran aldeko arau batzuk, nolabait komunikazio interno bat landu behar bada mailakatu beharko banuke, nolabait uste importantea dela sozialki indartsu egotea euskera mailan, nolabait esaterren soziedade beha, gure kasun, gure kooperatiba euskaldun-zelan hori eitea gelditu daiken bide hortan, baina baita ere sozialki indar hori eitea, pixkat behar hori badaula bultzatuz. Nik pentsatzen dutena da mezu ikuspuntutik, euskal nortasune eta izate horren funtse dator euskal ohiturak, euskal kultura eta gure ama hizkuntzan ondorio bezala, arlo industrialea bilakatuta gure izatea, gure euskaldun izatek badu nolabaiteko ezberdintasun bat, beste kultura batzukin, eta euskaldunek gehalako beste, herrialde batzukin konparatuta gure, estatu honen barrune izan dare, ezberdintzen gaitu, gure sakrifizioa, gure herri edo gizarte pertenentzio hori, eta horrek momentu askotan industriara ere bai balore bat dakarre, eta balore hori lankidetza, sakrifizioa, nik uste dut hori bai dela euskaldunen, edo baita ere badala euskaldunen
nortasun bat eta Euskaldunen jatorrin zati bat. Guk jaso ditugu hainbat frutu gure aurrekok egin dituzten hainbat ekintza, borroka, iniziatiba, ez, eakin zituzten sakrifizio askon islada da, ez, eta guk bai hori bultzatu behar dugu gure ondorengoi baita usteko, nola baiteko erentzi bat, ez, eta erentzi horren barrun euskera beak edo hizkuntza beak, gure kultura, gure ohiturak badaukie balore hori, eta nik uste dut horrek enpresara balore bat ekartzen diola, eta balore hori ez dela beti beste toki batzutan horren errez bilatzen. Tangiblea da, kuantifikatu daike, behar bada zaila da, baina errealidade bada. Nik bai uste dut hori nortasunen zati badala eta nortasun hori zaindu beharra daukeula.